Emun eta Fagor Ederlanetik datoz ondorengo izlariak. Ainhoa Mendibil lehendabizikoa Emunetik eta Jon Ander Loidi Garitano Fagor Ederlanetik. Eta prestatzen badugu lan mundua, prest hori letra larri idatzita, horixe da Fagor Ederlanek abian jarritako kasua, praktika, abian jarritako ariketa. Eta beraiek azalduko digute zergaitik egin zuten, zertan ari diren eta zer espero duten hemendik aurrerakoan. Beraz, Ainhoa Mendibil eta Jon Ander Loidi nahi duzuenean, nahi izan eskeo, egin kontu eta prestatzen badugu, prestatzen arituko dira seguranik uste dut baietz, hemen daude ja prest, Ainhoa eta Jon Ander, zuena holtza eta prestatzen badugu lan mundua. Aneria. Asmatzen dugun honekin. Eguerdion, danoi, bakoitza duka bere estrategia olako lekutan asentatzeko. Eta nik nahiko neuke gutxi ikusten den, euskalgintzan badago, ez dakit inork, eskertu dizuen inork, egiten duzuen lana. Nahiko nuke eskertzia danoi, euskalen alde egiten duzuen lana, emuni bereziki gurean egiten duen lanagaitik. Eta gaur, konkretuki, Ainhoari, gaur ikusiko duzuen guzti hau, berak prestatu duelako, aurdu neon da, ordu zarrak artelanean edukidu dalako, eta bestia beste gaur bere urte betetzea dalako. Beraz, txalo bat egin bai duzu. Eskerrak gustau eitxegatan ere eguna, bestela dakago. Bueno, gu, katoz Fagor Ederlandik, lehen jasonek aipatu da entitateak, eta entitatea gora eta entitatea bera, gu entitatea gara, eta gure prest dinamika aurkeztuko dugu. Nahi dudana da, lehengo bideo baten bidez, asmatzen baldin badugu, zer garen aurkeztia, bai? Ez da ipaz maukon. Bai, eman berriz urrengoari. Zein, gorxe? Ez urrengoari. Ikaz maukon. Ez que nahi, senyor, bera harik. Txasis eta powertraineko aplikazioetarako produktu soluzio osoak eskaintzen dituen hornitzaile globala gara, liderra eta automobilgintza osagaietan aditua. Kooperatiba industrial gisa, munduko talde kooperatibo handina den Mondragon taldeko kide gara. Enpresa kooperatiboa izanik, desberdinak gara. Konpromisoa gure enpresaren balio nagusiena da. Finantzarioki enpresa independentea gara, eta bertan lan egiten duten pertsonak langilea izateaz gain, bazkideia bere badira. Gure enpresan, pertsonek Fagor Ederlanen arrakastarekin konpromiso osoa dute. Ziur gaude hori merkatuan dugun arrakastaren funtsezko gakoetako bat dela. Ez gara galdaketa edo mekanizatutako osagaien hornitzaile izatera mugatzen. Produktuaren baliokate osoan aditua gara. Teknologia eta material desberdinetan produktuen soluziorik onenak eskaintzen ditugu. Ideiekin benetako soluzio berritzaileak egiten ditugu. Fagor Ederlanen berrikuntza senti eta uki daiteke. Produktuaren funtzionaltasunaren inguruan dugun esperientzia eta ezagutzatik abiatuta, gure Europar ingenieritza aurreratuko taldea lanean aritzen da goi mailako ezaugarriak dituen produktua eskaintzeko, arindua eta lehiakorra. Gure zentro teknologiko edertekek, gaur egun automobilgintzaren sektoreak dituen erronka estuei erantzuten die. Gure ikerketa programa aintzindariak osagai sendo eta arinduen diseinuak garatzen ditu. Hainbat materialen etengabeko garapena eta prozesu teknologiko berrien aplikazioa konbinatuta. Gure berrikuntza jarduerak puntako teknologian oinarrituta garatzen dira, eta horrek gure instalazioetako industria ingurunera egiten den garapenen zuzeneko transferentzia hobetzen laguntzen gaitu. Azken belaunaldiko laborategia, gravitate instalazioak, edota B presio eta goi presioko instalazioak dira masako ekoizpenaren antzeko ingurune baten kopia bermatzeko ditugun berrikuntza baliabideen adibideak. Validazioa funtsezko jarduretako bada gure zentroan, eta horregatik, balaztadiskoak, esekidura osagaiak eta txasiseko azpisistemak bezalako osagaiak aztertzeko gaitasuna dugu. Burdina edo aluminioa, zuk aukeratzen duzu. Ez da txasis eta powertraineko aplikazioetan halako produktu aukera eskaini dezakeen bestelako ekoizlerik. Bai materialei dagokionez, bai teknologia desberdinei dagokionez.
Material zein teknologien dibertsifikazioa errealitatea da gure taldean. Ibilgailu ekoizle nagusi guztiak eta sektorean lider diren enpresa guztiak Fagor Ederlanen bezeroak dira. Horrek ezagutza eta esperientziatik hitz egiteko aukera ematen digu. Merkatuan diren erronkak partekatu, konpondu eta norberari egokitzen ditugu. Eta horien beharrak eta idiosinkrasia ulertzen dugu. Automobilgintza sektorearen eskualde desberdinetako estandar, behar eta sentsibilitate desberdinei erantzunez. Eskualdeetako eskakizunak erabat ulertzen ditugu globalak baitira. Munduan zehar ditugun 19 ekoizpen instalazio, 8 bulego komertzial eta Europan dugun teknologia zentroarekin, Fagor Ederlanek merkatuari erantzun globala ematen dio bere produkto lerro guztietan. Fagor Ederlan taldea. Ba hori zan gu zer garen, bai? Zer garen esatia baino, fijatu basate, marrazilen da benean, zer garakin hasi da, eta nor garara pasauga, eta bagarara, bai? Nik zer garen baino, nor garen nahi dut, azaltzia, bai? Nor garen ga, 4.500 persona mundu guztian, kontinente guztietan, Afrikan ez barkatu, dauzkagu plantak, Euskal Herrian 3.200 langile gara, eta komunidade autonomoan 2.500. Bai, dimensioa pixkat ohartzeko, lehen entitateak gaitatu ditunean, Petronor eta Iberdrola ez gara, baina ez gaude gure baiarako txokokerietan ere, bale? Ulertzen juteko zer garen. Bai, 700 milioi inguruko salmentak izaten ditugu urtean, eta daukagun pertsona kopurua ikusita eta ze diru manejatzen dugun, ziurrenik zuetako udaletxe askoko baino aurrekontu handiagoak eta pertsona gehiago manejatuko ditugu. Orduen, nik hau bideo batzu ikusi nuenean, ez dakizen bagarren aldiz etxian, kontuatu nintzen hemen aurkeztu gine bala. Orain arte, beti etxien ikusi zen dugu, ez? Bizitan datozenei eta holako erakusten. Eta holako arrotasun punto bat eukine ban, zaten, ostra, hau guria da. Ni naiz, enpresa horretako 2.500 bazkide, 2.000 izango gara bazkideak. Bazkide horietako bat ni naiz, bai? Eta gaur hemen, eta barkatu, hola esatia, baina arrotasun falta somatu dut, bai? Beti txikitasuna, gutxitasuna, ez dakipa, eta nik uste dut, bagarela nor, zen nor garen horretan fijau bigara, eta aurrera inbiula, bai? Gioiak injungo naiz, nahiko eskasa naiz, balakotan da gaina enroiatzeko arrisku handisa daukat. Ikusten duzue, sotana eta bizikleta duen gizona, Don Jose Maria Arizmendiarrieta. Gizon honek, kooperatiba sortu zitunean, arrasaten, bere helburua etzan inundik inora makroenpresak sortzia, edo egitura enpresal industrial, enpresa egitura handiba sortzia. Bere asmoa zen gizartea eraldatzia, bai? Gure 8. printzipioak, kooperatiba kamar printzipio dauzkagu, 8. esaten dau bestiak beste, 8. da, eraldaketa soziala, gizarte eraldaketa, eta kopia hon jot, ez da astuko jatelako, esaten dau, Euskara hizkuntza nazional gisa eta oroar euskal kulturaren berezko osagarriak bizi berrituko ditugula. Bai, orduan, hemen esaten gabiltzana ez da zer garen, baizik eta nor garen. Bai, eta nor garen horretatik, hau ez badugu lertzen, gainontzeko guztia ez dugu lertuko. Zegu ez gara sartu presten edo euskera planetan marketinga egiteko. Bai, bestiak beste zue guztiok, seguruenik gure bezero zarete. Azken finean kotxoa deuko duzuelako. Eta seguruenik gehienak gure pieza deuko dituzuelako. Baina seguruenik inork ez dakizue guk egindako pieza duzkagunik. Horren, marketinga ez da hemen helburua. Bai, hoxe, tribuaren parte garela gu ere. Bai, orduan, Amaia Balda atzo gonzaren menzuekin, berak egindako zebaten, Gradundoko lan baten, itxaso olaizolak zuzendu zuen lan baten, aurkezten dau ze bilakaera izan zuen arrasatek garai baten. Bai, ikusten duzue, biztanlerian bilakaera zein izan zen, eta euskaran ezagutza nola gun zen. 1900 urtetik, 1930 ingurura, ikusten duzu, 2007-etik 4.000ko hazkunde bat izan zuen, eta hor euskara ezagutza ezan jetxi, hor mantendu zen. Hortik aurrera, ikusten duzu, ze bilakaera izan zuen, industrializazioen bigarren fazian,
Eta 25.000 haino junginan, eta ia euneko ezagutza zuen bailara batetik, pasatu ginen euneko 43-kora. Artean ere, ez da txarrena Euskal Herri mailan, bai? Baina, bilakaera horretan, kooperatibek ere bere bilakaera izan dute, bai? Esan dizuet, hau Ainhoa prestatu du. Ainhoak prestatutako lanian agertzen da, lehengoko aleginak Euskararen alde, izan zirela 70. hamarkadan Euskara eskolak antolatzen hasi zirenean Fagor taldian. Nik uste bastante lehen hau izan zala. Bai, bestia beste ni, aurten 50 urte ingo ditut, nik ikasi dituan guztiak euskaraz ikasi ditut. Eta ja urtetxo batu dauzkat. Eta ikasi do gainera beti, ikastola edo unibertsitate kooperatibotan, gure bailaran. Beraz, uste dut aurretik hasi ginela, dirua sartzen, euskara bultzatzen, sotan adunari esker, seguruenik, eta bide horretan, gero egia da, 80. hamarkada horretan, euskara eskolako 70. euskara eskolekin dalegin bat inzala, krisia etorri zen, eta bertan bera gelditu zen. 80. hamarkadan berriz, Elai buru zala hasi ziren euskara planak sartzen, euskara elkartiak, euskalan, horrelako ze batzutatik, eta hortik aurrera gu euskara planetan gabiz. Bai, geixo luzatu barik. Nahi nebana da, kokatzeko 3 puntu. Enpresa bat gara, enpresa kooperatibo bat, kokakune eta egoera soziolinguistiko jakin baten gaude, eta 20 urteko euskara plan bat bizirik daukagu. Bai? Eta oso importantia pentsatzen jat, euskara plan bat bizirik egotia, gero prestek zerbait mugiduko dau. Edozin modutan mugiduko dau, edozin enpresatan, edozin entitatetan mugituko dau, baina 20 urte bizirik mantendu duen plan baten asko errazagoa da. Bai? Hoxe, horraino eta Ainhoa utziko zat, bestela aspertuko zaitu ere. Bueno, Bilik ino baino beto esplikatzen dau berak Fagor Ederlan zer dan, baina Fagor Ederlanen hizkuntza kudeaketa zer dan ulertzeko edo bideo motz bat ekarri dugu, tartian moztuta da, orduan nire etzaten geixegi aspertzen. Hello, my name is Nigel Coyston and I work in Fagor Ederlan UK as a key account manager and a delegate for all UK customers. My name is Gumal Rivera and I'm the sales manager for Fagor Ederlan USA. Je m'appelle José Luis Naranjo et je suis le commercial responsable de compte Renault en France. Kaixo, Inigo Azurmendi naiz, Alemanian lan egiten dut, Alemaniako delegazioan, Kommerzial Departamentuan. Hallo, ich bin Ulrich Mandt. Ich arbeite mit der Fagor Ederlan in Deutschland als Leiter Vertrieb mit verschiedenen Kunden zusammen. Buongiorno a tutti, mi chiamo Marco Ranno, sono rappresentante commerciale di Fagor Ederlan in Italia. Olá, muito prazer. Me chamo Renato e sou gerente comercial na Fagor Ederlan brasileira. Nimen hao, 我是 Daniel Arrieta, Fagor Ederlan Kunshan Gongchang Ye Yatsu Shang-U Jinli. Dobrý deň, volám sa Marek Zubrik a som obchodný riaditeľ Fagor Ederlan Slovensko. Bueno, entzute jasue, egon tranquil ez dala ese pasau, bale? Guk egin dugu, ez dela aspertuko zineten hemen. Bost, lau, hiru... Nazioarteko talde komerziala! Bueno, bideo hau zer txiki bat besterik ez da, baina nolabait ikusten da ez, nazioartean lehiatzen nahi den enpresa baten, horrenbeste hizkuntza erabiltzen dituen enpresa baten, helburua zein izan behar da. Helburua ez da izan behar Txinan euskaraz saltzea, bestela horren milioi horredanak elitxu eskeira zikio honek. Baina bai behintzat, bideoa bukatzia nazioarteko taldea aipatzen, eta ez bask, ez dakiz zer da badakiz zer, beste askotan entzuten dugun baduan. Ordan, bada gure erronka, behintzat Fagor Ederlanen, egun baten Fagor Ederlanen lan hizkuntza eta Fagor Ederlanen elkar komunikatzeko erabiliko da hizkuntza euskara izatea. Horretarako, esan bezala, Jon Anderrek esan bezala, 20 urte daruaz Fagor Ederlanek euskara plan baten, beste makina bat enpresa bezala, eta ezin gogenduen euskara plan bat zer dan guztiz azaltzera jau gaur hemen, eta are gutxiago dauzkagun datu guzti horrek ekarri, baina baina izan dugu ekarri adibideo lagin txiki-txiki bat bada ere, ezagutzan inguruko datu bat, ondo dakizu zuek ere ezagutza ez dela garatzen egun batetik bestera,
baina ezagutzak zati askotan borondatez eta konpromisoz bada ahalbidetzen ditu bestelako emaitza batzuk ere lortzia. Eta batzar nagusietako emaitza hori, ez dakit koloretan batera ondo ikusten da, baina gorutz dixen emaitza hori da batzar nagusietako erabilerana, ikusten dozuen bezala, 19 baten hasi zen 2002an, eta 2019 17. urtean, okerrezpanago 86ra igo zen. Hor badago borondatia eta badago konpromisoa, besteak beste itzulpen zerbitzua ere bai, baina hori erabakita eitzen dan zehose da, bestela elitzakelako posible izango. Hau ahalbidetzen da, zalantzari gabe ezagutzan kooperatibek ez bakarri, baizik eta gizarte osoak eitzen daban lanak, ahalbidetzen da erabileran ematen dian pausuak eta motivazioak berak. Baina guretzako sarritan hori baino ondiok eta importantio izaten da, horrek berak olako emaitzek nola ahalbidetzen dituen gainera kooperatibek bestelako erabaki batzuk eta bestelako neurri batzuk hartzia. Ez dakit ezagutzen dozuen lan mundua, niko indala oso gitxi arte euskalgintzan lan mundua baino naban ezagutzen, eta industria enpresa bat nekez ezagutzen naban barrutik, eta elgoi bartarra naiz, makina aramentan herrikua, baina benetan esango izu eta harritxuta geratu nintzala, behin Fagor Ederlan ezautu eta ikusi nabanean zelan dauan atzetik. Gaur-gaurkoz 2017. urtean Fagor Ederlanek bere hizkuntza politika berraztertu zaban eta besteak beste bere langile guztiei hizkuntza perfil bat zehaztu zien, ondiok leku askotan eitxera atrebitzeestan erabaki hori hartu zuten hauek, eta edozeinek gutxienez euskara ulermena eduki beharko lukela erabaki zuten. Zalantzari gabe, gaur egun egoera ez da hori eta poliki-poliki jun beharko dira pausuak ematen horra iristeko, baina 2017an erabaki hori hartu ez geroztik Ederlanekin zituen kontratazio guztietan 100% bete zan erabaki hori. Horrek esan nahi du, lehen Peiok aipatzen zituen belarri prest guneak, edo guk ulergune deitzen diegun gune horiek, gaur egun existitze ez dian arren, ero gutxi batzu dian arren, Ederlanek erabaki dabala, hori dala bere helburu gutxieneko helburua, ez bere helburua, gutxieneko helburua, eta gainera neurriak hartzen nahi dela hortara bidean. Eta, hori ondo da, Euskara erakundetzea aipatzen da hor, da Euskara erakundetzea aipatzen danean esan nahi duguna da, garai baten, seguruti bai, 1970 baino lehenago, kooperatibetan euskara plana kasi aurretik, euskara normalizazioan lan egin zuten horiek, borondatetik lan egin zutela, baina gerora, zorionez, erakundetze bat egonda organo sozialek hartu dituzte ardura batzuk, aipatutako hizkuntza politikak eta bestelako 1000 neurri hartu dira, eta beldur ginean pasadan urtean, horrek dakartzan gauza on guztiek ezetu zuten ekarriko eraberian, hiztunen aktibazioan gutxitze bat, edo relajatze bat. Eta hain zuzen ere, hor dator prest, edo hor kokatzen dugu guk prest. Ikusten gendun, mantendu beharreko aktibazioa dala hori, hiztunen aktibazioa, erakundetzea ondo dagoen arren, herritarren o hiztunen borondateak bizi berrituko dabalako hizkuntza, eta hor kokatu gendun prest dinamika, azalduko dizuena, Jon Ander berriz. Presti buruz, enoia asko esatea, lehen medikuat hala, hau da, bai? Bai. Kampaina bat inginun, kampainan aurkezpeneko bideoa hau da, bai? Kaixo! Zuk ere, zoriontzu bizi nahi duzula? Erronka bat daukagu denotzako. Euskeraz berba egia izango da erronka batzu ontzat. Eta euskaraz entzutean beste ontzat. Esto es como un juego, jolastu gurekin. Aukeratuko dugu izan nahi dugun aho bizi edo izan nahi dugun belarri prest. Aho bizik euskaraz egiten dio ulertzen duenari. Euskaraz jakitea eta hitz egiteko borondatea. Horixe da aho bizi izateko behar duguna. Eta euskaraz entzuteko prest dagoena da belarri prest. Egiten jakin ala ez, euskaraz entzun nahi duena. Yo me he apuntado para ser belarri prest. Beraz, niri euskaraz hitz egin. Ni ere belarri prest izango naiz. Egidazu euskaraz mesedez. Ni aho bizi izango naiz. Zuek nahi duzu moduan egin eri. Baina nik euskara oparitu dutu dizuet hilabetez. Ni ere, aho bizi! Prest! Prest! Ederlan osorako erronka, ez galdu aukera, bizi esperientzia berriak. Eman izena plantako kaxetan edo internetez. Prest, zoriontsu bizitzeko modu bat.
honen inguruan, eta pasa bengot, bueno, horrek gure lankidea zean, kanpaina, esan du, kanpaina bat egin genuela, bideoa da kanpaina horren zati bat. Bai, seguruenik press dinamika bera bezain garrantzitu izen da kanpaina. Press dinamika guk hilabeteko dinamika bat montatu genuen, hilabeteko kontua zen, txaparekin ibiltzea eta bakoitzak rol hori hartzea, baina beste aurretik 3 hilabetean hau lantzen ibili ginen. Bai, kanpaina honekin, eta beste, bideo honekin, eta beste bideo batzutatik. Guk ez dugu ezer asmatu, eta horre eskerrak ematean nahiko nuke, guk hau kopiatu egin genuelako, egian, lasarte horian, agurainen, eta beste zein bai lekutan egin zen esperientziatik, eta gainera laguntza handia jaso genuen momentu hartan, hau montatzeko aurreko esperientzietatik. Orduen, azpimarratuko nukena da, bera dinamika bezain importantia dela aurretik egiten den denbora guzti hori eta horrek egiten den lanketa. Bai, eta bueno, ez dakit baten batei arrairoen jakon, edo danok zaudeten oso konbentziuta usoriontzu bizitzeko modua dela, gu geu behintzat oso konbentziuta egunden, baina hasiera baten egisa da bilera batzutan barrera egin zigutela, arpegira bideoa bera aurkeztu gendunean. Uste genduan, eta jarraitzen dugu pentsatzen da baina gaina datuak eta ana dauzkagu, holako praktika batek zoriontzu bizitzeko modu bat ere eskaintzen digula, zoriontzu bizitzeko modu bat langileen gogobetetzean eragin zuzena daukalako, enpresa azken baten ari da langileari bere helburu enpresarial horietatik kanpoko beste helburu batzuk ere planteatzen, eta horrek berak, ni neu behintzat, yoga egin duen azkenengo emunen, nahi yoga gustatzen zait, eta emunek yoga itxeko aukera eskaintzen baldin badia, langile gogobeteago bat izango naiz, ezta? Beste horren beste euskaraz lan eitxeko eta gainera olako modu eta giro honian lan eitxeko aukera eskaintzen badit. Beste horren beste langirua industria enpresetan, beste edozein lanetan bezala egoten dira momentu honak eta ez horren honak. Ez horren honak iristen dianean ere, tartean olako dinamika bat baldin badao, bintzat arindu ingo du zeo zer. Langileen arteko kohesioa, hau praktika bat da, hizketan jarduteko praktika bat da, eta gainera laguntzen du, kafemakinan askotan, bestela bileretan egotze etzaran pertsona horrekin berba itzen laguntzen digu, txapak berak hori laguntzen dalako horretan. Eta azkenik kultura kooperatiba, kooperatiba baten martxan jarri zan neurrixan, garrantzia dauka horrek ere, ez? Orduan, zoriontzu bizitzeko modu bat bezala aurkeztu gendun, eta gero aipatuko dugun bezala zoriontzu bizitzeko modu bat izan zen. Erronka kuantitatiboan inguruan, erronka kualitatiboa jarri genizkion gure buruari, hemen zaude ja? Hemen dago ja, bai. Baina, azkar esan da, lasartekoei kopiatuta, ikusi gendun, ezagutzan araberako kalkulo bat egin gendun, eta euskara ezagutzen zutenen erdiak parte hartzeko helburua jarri ginen gure buruari, 185 betezan erronka, zoriontzu ingintxuan horrek ere, eta urrengo, bildi. Bui, ontxe egin du bedarra. Trabau? Hau ez da 5 minutu falta dialako, ez, geratzen. Hau boikota da. Sabotajea. Segin gau, bestela alba da... Bai, ez tozu bideo gehiago ikusikola. Beitu, pixkat, gero oso garrantzitsua komunikazioa nola egin zen. Bai, lehen pelioak azaldu dau, individualetik, kolektibora eta kortzete zela ibilidan hemen nola bueltaka. Guk ere horrelako zerbait. Bai, erabaki hartu zen euskara batzordetan, eta erabaki hori hartu ondoren, jonginan ejekutibora, eskatzera, eurak ere bultatzeko, instituzionalari bai, lehendakaria, gerentea, serian bideoan agertzen da, bazkide, kontratatu, gerente, danak agertzen dira. Bai, helburua zen eredugarritasuna. Bai, gerenteak sinisten badu, agian besteak sinistuko du. Lankideak sinisten badu, ni sinistuko dut. Olako joku baten sartu ginen. Bai, 3.0, pelio ez dakit non da hon, ez dakit balio dion, baina, hoxe, eta balio izan badigu zerbaitetarako da, eztabaida sortzeko. Bai, kafemakinetan, bokadilo garaian, jenteak hitz egin dezala. Ze oso inklusiboa dau, zaila da, esatia kanpaina honi ezetz. Espaldin badakizu bai, baina dakiten askok, gutxienez, ulertzen duten askok, behintzat, zen dute, nola esango dio nik honi ezetz. Orduan, preste egote horrek dinamika asko aldatzen ditu. Askotan, bilera baten zaudet, ez dakizu, honek ulertuko ete dago, ez ete dago. Txapatxua baldin badauka, lasaitu egiten gara, gu euskaldunok intimidua garenok eta beti errespetua, eta ez dakizu hori, mundu hori. Hor, uste honik pareta batzu bota zitula honek.
Hoxe, ustot, eztabaida sustatzeko balio izen zebala, 160 inguru baldin bagare Euskaldunak, 130 horretan gehienguak ulertzeko gaitasuna baldin badauka, beraz, ate asko ireki ziren hor. Bai? Bale, eta lehen aipatutako postasun horri neurri bat ere jarri ginen, dinamikan bukaeran galdetegi bat bete genulako parte hartzaileetako batzuk, danak ez zuten bete, baina bete gendun hau behintzat, emaitza honek aterazian beste emaitza askoz gain, galdetu genielako zer izan zen sentidu zutena dinamikan ziar. Honek izan zian ateratako emaitza batzuk, eta horri lotuta eta atzo nola Josunek aipatzen zaban ikerketa bat egingo dela, uste dugu interesantia dela ere oso garrantzitsua da hizkuntza portaerak aldatzerako orduan zerk eragiten daban, baina oso garrantzitsua da gure ustez besteak beste diskursoak sortzerako orduan ere, kontuan hartzea hizkuntza portaerak aldatze hutsak ze sortzen digun eta ze onura sortzen dizkion hiztunari, eta gainera alboko hiztunari ere segurutik, ezta? Honek guri sortu zizkigun batzuk behintzat. Bai, neurketak egin genituen, kanpaina bukatu zenean, oia prest dinamika bukatu zenean, eta erabilera aitortua, parte hartu zutenen erabilera aitortua, eta 158 70 igo zirela kanpainak iraun zuen artean, eta gero 69. 11 puntuko igoera bat aitortzen dute praktika martxan jarri zutenek. Pelok esan duen moduan, hau ez da kale neurketakin parekatzeko moduko zerbait da, eurei egindako inkesta bat, bai. Garrantzitsua, inkesta egiteko, kanpaina aurkezteko, danerako informatika asko erabili dela. Horta, nahi artista bada, webgune bat sortu genuen, galdetegi bat pasatu zitzaien danei korreo elektronikoz, erantzuizu mesedez, 3-4 galdera da klik batein, 3-4 galdera erantzun, eta aurrera. Dinamika horrek asko errazten dute parte hartzia, bai. Eta gero, 169 hori zertan gelditu dan, ez dakigu, 6 hilabete beranduago egin behar genuen neurketa egin ez dugulako. Bai, ez genuen egin, hankasartze bat izan da, eta gaina hori uste dut importantea da horrengorako ikasteko, baina bai, somatzen duguna da, zenbait bileretan eta ate batzuk ireki direla. Bai, Belarri Prest txapa eramateak berak, batzuk baimena eman zigutelako eurei euskaraz egiteko. Bai, ordura arte egiten etzan, orduen bide batzuk ireki dira. Bale? Bueno, ni naiz, arazua. Bueno, bukatzeko, azkar kontuan hartzeko, itorrak ematen badio asmo bitxen dago, así que ez dakipa. Ea ba. Bueno, berdin da, bukatzeko kontuan hartzekoak nahi gendun, kontuan hartuta, herri askotan dinamika edo antzerakoa martxan jarriko dela, nahi gendu zen ekarri gure ustez urrengoan behintzat errepikoko ditugun da errepikoko ez ditugun kontu azkar batzuk. Batetik, erronka kuantitatiboak ez dezala erronka kualitatiboa zalantzan jarri. Badakigu, hau herri txiki baten martxan jarri edo Euskal Herri osoan martxan jarri, masiboki handitzen neurrixan, margen derror esaten den hori ere handitzen da. Eta hori notizio ona da, berez. Zan nahi du, ganorazko erronkei heltzen nahi gala behingoz eta ambizioz gabizela behingoz. Baina, arriskua dauka, eta da, kanpaina ez bada ondo eitzen eta komunikazioak ez badia ondo eitzen, kanpaina bezala ulertu lehike hau. Eta hau, kanpaina baino asko gehiago da, praktika bada, usteot atzo eta gaurrera ipatu dan idea badala, baina, gehiagik errepikatu gabe, baina konbenia ipatzia. Horrez aparte, valorazio neurri egokiak, oin Jon Anderrek aipatutakoa, guk 6 hilabete berandu beste galdetegi bat pasa izan magendu, datuak asko sobiak izango liake, eta hori, urrengo urtean ingo dugunerako badakigu. Eta bukatzeko Euskarapana eta hau bizi Belarri Prest dinamika honen elkar elikatzean inguruan aipamentxo bat eitzian egin duen, lehen aurkezpenean ere aipatu da gainera, eta iruditzen zaigu oso egokia hori benetan remarkatzea, datorren urtera begira egin nahi dan, edo ikusiko da, zer dan sortuko dana, baina bai uste dugu gure kasuan behintzat, guk zalantzari gabe lotzen dugu dinamika honen arrakasta Euskara plan baten ibilbide horrekin. Uste dugu dinamika honek bere horretan funtziono izakela Euskara plan bat euki edo ez euki, baina bereziki dinamika honek uzten daban lur hori lantzen jarraitu ezian, lur hori igual galtzeko arriskua badao. Eta aldiz, Euskara plan batek ematen dion egonkortasuna eta ematen dion gerorako ikuspegi hori, guk uste dugu, benetan elkar elikatu dan dinamika bat izan dela, bai bata eta bai bestia. Eta jazta. Bai, eta mendik aurrera zer, bukatzen dugu lasa edanok. Asmoa zein zan, Fagor Ederlanen froga bat egin, eta gero Fagor taldera zabaltzia. Fagor taldean 8 kooperatiba gara, gurian froga egin zan, eta asmoa zan aurtengo udaberrian, ja kooperatiba guztietara zabaltzia, eta ara nun agertzen dan Euskaraldia.
bera esan genuen, guk geure kasa egin beharrian, egingo duna itxaron, eta Euskaraldiarekin batu da. Orden Fagorreko kooperatiba guztietan, geure komunitate horretan, egingo da herrietakoekin paraleloan froga berria. Eta, hoxe, uste dut hori dala pixkat esan egin nuen dana. Eskerrik asko. Etzean adostua, baina 5 minutuko oparia egin nahi izan diogu bere urte betetzea gurekin pasa duelako. 5 minutuko hori beraz juntzaite ziaron lasai, ez da izan paseintzeatelako, opari bat izan da. Eta galderarik baldin badago, mesedez, hortxe bat. Justu xamar gabiltza denboraz, baina tartetxo hartuko dugu, bai. Opa, eta bueno, zorionak proiektuagatik eta aintzindariak izan zaretelako gauz askotan, eta bueno, nik prest ikusita, prestakuntzaz, bai, ez du jaku. Zen dute, hor hizkuntz gaitasuna arazo bat izaten da batzutan, ez? Eta jakin nahi nuke zerbait egin duzuen horretan, aipatu duzu hizkuntz perfilak ezarri zirela, zenbait lanpostutan. Ezakit perfil horiek aipatzen dituzunean zer, segurenik ezarete laugarren hizkuntz eskakizuna 3. azarituko, baizik eta beste perfil mota bat. Eta jakin nahi nuke, adibidez hor, egongo dira komertzialak, administrariak, operarioak, arduradunak, zuzendaritza taldekoak, bakoitzak funtzio ezberdinak eta egoera komunikatibo ezberdinetan, da ekintza komunikatibo ezberdinak antolatuko dituzte, eta ezakit prestakuntza hori ere ematen diezuen, euskaltegiekin baduzuen harremanik hori eskaintzeko, belarri prestak prestatzeko ere hor atzo aipatzen zen, belarri presta dela, solasaldi arrunt batean ulertzen duena, baldin eta besteak lasai ezak ezer, hori Europako referentzi marku bateratuko definizio bada. Beraz, badago harremanik bi mundu hauen artean, hau da? Erabatekoa, bai. Alde batetik handao ezagutzari lotutakoa, eta ezagutzari euskaltegiekin harremana totala da, planta guztietan daude euskara klaseak ematen eta, gaur-gaurko ez dakit datua zehatza, baina 100 piku pertsona egongo dira plantan bertako euskara eskoletan, Ederlane gainera, honek ere txaloa merezia guzti dut, baina Ederlanek matrikula guzti horiek ordaintzen ditu eta gainera lanen orduen erdia konpensatzen dizkie langileei. Bai, merezi dabe. Hizkuntza perfilei dagozkienean 4 maila desberdin bereizten ditu Ederlanek, lehenengoak ez dauka zentzurik, kendu dalako, lehenengoa zen eserrez jakitia, bigarrena ulermenari dagokiona edo zehazten da, 3. litzateke euskaraz lan egiteko gaitasuna daukan pertsona bati, lan egin behar daban bati jartzen dioguna, eta 4. litzateke euskaraz lan egiteaz gain euskaraz idatzi ere egin behar duna, eta egan parekoa edo litzateke. Orduan, perfil horiek asko gila beteta dauzkate, eta beteta ez dauzkaten gehienak dira bigarren mailakoak aurreko urtean zehaztu zialako, operario horiek guztiei bigarren maila zehaztu zitzaielako pasadan urtean. Eta gero dinamikari guztiz lotuta, ez horrenbeste ezagutzari begira baizik eta hizkuntza ohituren aldaketa horri, motivazio saioak eta hori bai, saioak antolatzeko asmoa genukan hasieran, baina denboraz larri ibili ginalako ezinezkoa izan zen, bai ingenduna izan zen, telp saioetan eta ematen dian eduki horiek esku horri batzutan, esku horritan eta web horri horretan txertatu, eta gero bai daude egia da urte luzetako zerba dela, orduan langile asko eta asko jasota dauzkatela telp saio horiek, baina bestien kasuan esku horri bitartez zabaldu zen eduki hori. Hizkuntza perfilei dagokienez, hori biziri dagoen zerbait da. Lanpostuko dinkizunen araberakoa dalako. Orduan, igaz berriz berraztertu genuen, lehendik ere aztaruta zegoen, Fagor mailan badago bat, hori biziri dago eta bizirik egon behar da gainera. Prest horrek ematen du eza, askotariko gogo eta egiteko prest eta prestatu, eta eskerrik asko, txalo berriro ere, azalpenak emateagatik, eta egiten ari zareten lanaren gatik.